Ez dut linea bat oso garbia. Beti fantasia, gustatzen zai fantasia, eta kapable niz hiri egiteko kantu bat sortzea, bai eta tristeago bat ere, batzutan gertatzen zait ere melankolia ere sartzen, sarrazten ene kantuetan, baina enetako beti erresena da musikak sortzea. Eta nuiztenka hori zuri bat aitzinian, zigarreta zumait Espainetan, eta ron zumait hola. Tak, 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 ron zumait, gaua esulitzen dut, eta beti momentu magiko bat egiten da. Hor, etortzen da, hitzak etortzen dira. Bueno, alako erritual bat sortzen dut, kantu batek ze potere duen, hori dependitzen du kontekstua, alde batetik. Poderea, ez dut pentsatzen baduela halako podererik, baina uste dut garantzizkoa dela halako tematikak joratzez, da gehien bat nik ikusten dut hori artista bezala, jendeari, publikoari ematea gogua, aitzina joaiteko. Bakizu, gure herriak zoritxarez bizi izan ditu oso momentu latzak, eta gaur egun ere badira kartzelan presoak eta hola, eta badakit obligazione bat dudala oraino ere kantatzeko Euskadi jator goxo eta puta untan, adibidez. Zerke kari du errokenrola altzikura, eh? Bueno, zea, ni aspaldiko rokeroan iz jadanik, ni altzukin jaioa, altzukin sortuik, bena hemeretzi urte, pasatu ditut Parisen, eta opor guztietan, etortzen ginen eta trenez Parisetik altzuki bat, eta hama bost kilometra egin behar, zaldiaren trostan, aski goizik hasi nintzen gitarra joiten, eta beti, familian beti ari ginen gu kantan, eta aski goizik ere hasi nintzen euskeraz ere egiten. Atributu nintzen hor pixkat eta ene lehen rockak egiten. Adibidez, eskola rock and roll. Parisen eskualetxian ibiltzen ginen, gu. Ongi ikusia ginen eta eskualdantzak dantzatzen. Bena, hasi girelaik eta arroka egiten. Eskuali refusatuek eta antziren jendek, bueno, hori zen traditzen nuela oso gaizki ikusia zen. Amerikanuen musika egitea, bakizu, oso gaizki ikusia zen. Eta ranskeran ere gaizki ikusia zen, ile luzeak, eta Donostin ibilten dien sekreten jantzia duk horri. Eta nik esan nuen hori, ikusiko duzie, laster, Donostin eta Hego Euskal Herrian, jentia ni bezala jantziko duk. Eta ala izan da, transgresioa, bakizu. Plazera religio nagusiek beti ezabatzen dute, gustatzen zaite transgresio egitea, eta egia da, hortan lagun erresago dela Lucifer eta Satan, ni hekin askotan egoten az. Ez dut beldurik, ez dut halako beldurik. Eta memento batean, gaur egun eneki den Kiki Graziet harmonika joleak, egun batez ez zori zaita esatea, etzuela gehiago nahi kantua eman, hori zoritxara ekartzen zuela. Ene argi lunak, kantu zumetetan ikusiko dira, bai. Adibidezuk aipatu duzun gilikatzen ait hortan, badira bersoak aski
Bueno, hitzak aski argi dira guk bizi izan dugun ere gera gizarte latz hori pixkat aipatzen dut, hor. Baina beti nota optimista batekin, bai? Gili-gili katzen hait. Atzaman dut beti eskual kantarietan tristezia gehiagizko bat. Si intelektuala beniz, bardin egin ikustatzen zait, eta beste giza batez, eta ene emozioak eta libratzea. Gertatzen zait ere oso emozio handi bat eukita, negarri gitia ere, abai, hori gertatu zait. Abai, ez naiz bat ere Superman bat, hori erraiten aldut, zuzen. Zorion hanitz eukidut, ukendutene bizian, eta zoritxarrak ere, dene familia guzietan pasatzen dien bezala. Edurne emaztearekin gure ukanditugu lau seme alhaba edurnekin, eta gaur egun bi motiko, bi gizon eder. Hezi ditugu, baina lau euki ditugu. Horrek esan nahi du, bi neska polit galdu ditugula. Ni nintzen konturatu, hori, goiz batean, eta hola. Bai. Bada kantu bat, alaba, hildien alaba entako. Eta azken aldi guntan, erariten dut, Tears in Heaven, hori gitarrarekin noiztenka. Joiten dut lagunen artean edo bakarik nizalarik etxen. Kantu eder horrek du gaur egun alabeekin pena hori amine bat ez ditzeko edo gogoratzeko, zehane gustatzen zait tumbetan erruten nizalaik eta aitaren tumbalat eta aitarekin hitz egiten dut eta alabeekin berdin egiten dut eta bakizu. Would you know my name if I saw him in heaven? Hori oso polita da. Hori da, ritual bat. Pena eta tristeziak hori pixka bat. Zea, ahazteko. Zeinek argitzen. Lehenik iguzkiak, bakizu? Ekiak, iguzkiak. Baina problema bat da enetako. Egunaz logiten dut. Adizkidean izditut bai eskual artistetan, baina baita ere kanpoko artistekin eta hola. Horrek du, ene bizi argitzen. Horrek du, ene bizi argitzen.